Edabide korporatiboen esanetan, Espainia estatu demokratikoa da, eta bertan badago arterako, adierazpenerako eta ekintza politikorako askatasuna. Kontrara, gobernu defenda ezinak daude, Kubakoa eta Venezuelakoa kasurako. Ez dago inolako zalantzarik eta prentzak, irratiak eta telebistak egunero errepikatzen digute. Baina hala alda, gogora ditzagun hainbat gertaera, 2017 eta 2018 jasoak kontrakoa adierazten digutenak. Espainiako auzitegiek Kataluniako gobernuko 9 hautetsi bidali zituen espetzera, bai eta bi buruzagi zibil ere, ustez asaldaketa eta albaramendu delituak egiteagaitik. Danimarkako Free Muse erakunderen txosten baten arabera, zeina Espainiako edabide korporatiboak zentsuratu egiten zuten, munduko estatu guztien artean Espainian kartzelatu ziren artista gehien, guztira 13, 2017 eta Egipto eta Etiopiaren atzetik bertan epaitu ziren 8 gehien. La Insurgencia taldeko 12 kideak, Pablo Hasel eta Baltonik, guztiak rap musikariak, 2 eta 3 urte eta erdi bitarteko zigorrekin kondenatu zituzten bere abestien hitzengatik. Alfred Ramirez euskaltziolariak urtebete eman zuen espetxean Twitterren zabaldutako hainbat mezurengatik. Epaile batek farina inprimatzea eta merkaturatzea debekatu zuen Galiziako narkotrafikoari buruzko liburu bat. Arte garaikidearen Madrilgo azokak egungo Espainiako preso politikoak izeneko erakusketa kendu zuen. Eta epaile batek Willy Toledo aktorea auzipetu zuen ustez erlijio katolikoaren dogmak, sinesmenak, errituak edo ospakizunak iraintzea delitua egiteagaitik, Facebooken hainbat komentario egin ostean. Ez dago dudarik, Espainiako estatuan erabateko askatasuna dago arterako, adierazpenerako eta ekintza politikorako. Esango aldugu berriro ez ahazteko?